Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ba, ongi etorri lehiatura, gaur une etorri gara, lesakara. Etxalar, balkatu. Etxalarren gaude, aski toki poliete gainera, eta kusten emengo gaztek, aber, ze abilezia, ze buru duten, eta bi talde ditugu hemen, lehenik eta behin, nire ezkerraldean, Aupa Erreala taldea. Aupa! Nola zen, txuri urdin, oida beren oiua. Eta nire eskuinaldean, Basatiak! Toma! Hoi da beren oia. Bueno, eta orain lehenik eta behin ezagutuko dugu talde bakoitzean nor dagoen, eta hasiko gara Aupa Errealarekin. Aber, Aroa, zu hasi zuek patu filan gainerakoak, eta erran beharko dakute izena, adina, eta beren plater gustokoa, eta beren famoso favoritoa. Aber, patu filan, nor da zen da, Aroa? Edo zein, zu Aier, patu hemen eta bota. Izena, adina, janaria? Naiz, Aier. Batik behetzi urte, gustatzen zait patata, eta famoso favoritona Messi. Messi, nor gehiago hemen di? A ber, segi hemen. Hola, naiz Aroa, batik behetzi urte, nire januari favoritua da kroketak. Brokoli. Zuen brokoli. Eta nire famoso favorito da trikidantz. Trikidantz, arrasona. Nire kuadrillakoa gaina. Nor gehiago? Eta ETS. Kroketak magrakin edo txampiñonakin, zerekin? Magrakin. Eta nor gehiago? Hola, naitza jara, batu sortzi urte. Nire janari favorituna da patata tortilla. Aia, ja, betu hartu zen. Ikulakin? Ez gabe, eta... Nire, bueno, nire... Favoritua, nor da zer favoritua? Nire favorituna... Zeta. Gorka Laurnaga, Xaloako aurkezlea. Hoi erran dute? Eta hemen nor azten da, a ber. Nor dugu? Hola, naiz iraitz, baitut beretzi urte, gustatzen zait pizza eta nire famoso favorita da trikidantz. Piñazko pizza gustatzen omen zaio, nor gehiago? Naiz Eider, batzuta marrute, gustatzen zait pizza eta nire famoso favorita da trikidantz. Trikidantz, zale gehiago hemendik, nor gehiago? Naizen ara batuta hamar urte, gustatzen zait pizza eta gustatzen zait ETS. ETS eta pizza, bueno, hemen laguntasuna handia bada. Eta, Romeo? Nire Romeo naiz, pizza gustatzen zait eta Isak gustatzen zait. Isak? Nor da Isak? Isak, realako bat. Isak? Da realako, dago Newcastle. Dago Newcastle. Bort punto horti. Ez, gezurra. Bueno, txalo bero bat, bitaldei. Azten gara, galderen txandakin zaiak dire, eh? Normalki batzen ditugu sobera erreixak, eta orden asmatzen duzu edenak. Orden jarra ditugu zaiak, aurre errandakute etxalarrekoak direla arras listuak, eta ber. Eta batea arrazoia. Hasiko gara Aupa Errealarekin. Eta bakizue, minuto bat erantzuteko. Minuto bat, nik errango dudan galderari. Bortz punto, asmatzen duen bakoitzari. Gure epailea, non dago? Epailea jauna. Horre epailea, adi. Aupa Erreala, bakizue, zirkuluan jarri, minuto bat, eta lehenbizikoa berotzeko errexa. Nor zen Kleopatra? Kleozer? Hau ez zuten asmatuko, Kleozer? Kleopatra. Nor zen Kleopatra? La idea. Bota? Egiptoko erregina. Egiptoko erregina, ontzat emanuko dugu, txalo bero bat. Egiptoko azkeneko faraoia zen, erregina baino faraoia da izen erantzun zuzena. Bueno, Basatiak hasi dire ongi, zuen txanda orain. Non dago Nafarroako aireportua? Hiru aukera. A, Tafalla.
B, noain, iru, bastan. A, B, C. Tafalla, noain, bastan. Non dago Nafarroko aireportua. Noain. Noain, erantzun zuzena, txado zaparrada bat. Oie ziren erretxak, eh? Bueno, segitzen dugu, maiaz igotzen, galdera zailagoak orain. Aera upa reala. Nafarroak egiten du muga bortz toki ezberdinekin. Lau provintzia herrialde bat. Erran iru. Hoietako iru. Elkartu zuen artean, ze provintzia edo herrialde dekin egiten du muga Nafarroak. Behintzat, iru. Erran marko dituzte. Minuto bat dute. Minuto bat. Epailea adi dagor, bai? Oraingo zenpatean, bat eta bat. Bost punto bakoitzaren zat. Galdera zaildu dugu. Nafarroako iru muga. Badugu erantzuna? Bai. Gipuzkoa, Araba, Bizkaia. Porrota! Bizkaia antzen dago. Bizkaiak ez du egiten muga Nafarroarekin. Bueno, a ver, Nafarroa erreinu guzti hartzen bada, orduan bai, baina ez du egiten muga Bizkaiarekin. Beraz, ez dago txalo zaparradarik. Ez dago punto bat, hemen. Bertzerantzun posibleak Errioxa, ziren. Zaragoza, Huesca, edo Frantzia. Ere bai. Oiek aukera. Bueno! Pasatien txanda orain, Etxalarko mendi altuenaren izena zein da eta zenbat metro ditu. Amar metroko margenarekin. Amar metro goiti behitik. Etxalarko mendi altuena. Azkua. Azkua, zuzena, zenbat metro. Zertzireun da irurogeita bi. Ez da zuzena. Zazpireu, zenbat, aier? Zazpireu talaro geita bat. Zazpireu talaro geita sei, gukusi duguna, Wikipedian jartzen zuena. Zazpireu talaro geita sei, eraz ez da erantzun zuzena. Ego alaro geita bat da, segun urtaro, elurra egiten badu, pues. Metro gehiago. Eta, hau parreala, zuen txanda orain. Ustiategiak, usategiak barkatu. Usategiak, ze menditan daude? Etxalargo, usategiak, ze menditan dago. Ni bazandarra naiz, ez nire ideiarik ere, baino ikusbit datutegiak errandigunaren arabera. Aba dugu erantzun. Zautzen duzu ikusbit datutegia. Ez? Arrongaziak, arrongaziak dire oke. Bueno, minuto bat duzu, eh? Horain niko gaita mar segundo, tranquil, bada denbora. Usategia. Ze menditan dago. Arre, paile, oraingoz, nola duazte? Bana, empate. Bat eta bat, oraingoz. Amar segundo. Bat, ja. Erantzunat da? Iru. Garmendi. Garmendi. Ez da erantzunat. Larmendi, guri errandi gutenaren arabera. Larmendi, da, erantzun zuzena. Jeban, doktia. Lar, gar... Guri errandugu. Gar, lar, errandakute gure. A ber, Etxalarko epaileak, larmendi, da, erantzun zuzena. Usategien tokia. Nola? Jarmendia. Jarmendi, larmendi, bueno, ontzat, ez? Ontzat emango dugu. Ontzat emango dugu. Jar, gar, lar, bueno, bai. Ez dakit zer mendi, garmendi, larmendi. Dena delakoa. Bueno, eta Etxalarre. Zenbat biztanle baditu? Zenbat biztanle baditu Etxalarre? Zenbat jende bizi da Etxalarre? Hamabortz persona bizi dere? Hogei? Lau mila? 20? 8 mila? 20?
Zenbat? Zortireun da piko. Gauze, hola, eh? Berroita mar biztanle goiti behiti ondartuko dugu. Zego eta duze, zifra zehatz bat, hola, berroita mar biztanle goiti behiti. Zortireun da hogeita mar. Zortzireun eta hogeita mar, 2017ko ineren arabera, zortzireun eta zortzi, beraz, ontzat emango du. Eta orain, Aupa Errealaren dako hiru aukera, ABC. Eta da, Etxalar dokumentuetan, ze mendetan, agertzen da lehendabiziko aldiz. Bai? ABC. A. Amairugarren mendean. B. Amazazpigarren mendean. Edo C. Emezortzigarren mendean. Minuto bat. Amairu, amazazpi edo emezortzi. Erantzuna da. Amazazpi. Amazazpi. Amairugarren mendean. Mila berreun eta largoita ma. Segian edo nahiz horretzen orain. Zehazki, baino amairu garren mendean lehen da biziko aldiz, Etxalar. Beraz, epaile nola doazte? Empate bi eta bi erantzun zuzen, empate orain goz. Bas pontio ere eta tez. Basatiak. Zenbat metro itxasgora dago Etxalar? ABC. Zenbat metro itxasgora? A. Berrogeita amairu. B. Larogeita amabost. Edo C. Berreun eta lau. Berrogeita amairu metro. B. Larogeita amabost. Hortik. C. Berreun eta lau. Ez dago erantzunik oraindik. Zalantzetan daude. Ze bakizue? Zenbat metro igo bar diren itxasotik etortzen bazara? Eta erantzuna da, Eider? Larogeita amabost. Erantzun zuzena da, txalo! Zaparra da bat. Eta bukatzeko zaitxagoak, edo kontu zibili beharreko galderak. Non dago, Aupa Erreala, Nafarroako ondartza? Nafarroako ondartza non dago? A ber, txartu zuen, artean, hor itxasoari begira. Jara, badak, ikilago denuzta. Itxasoari begira egoteko Nafarroako ondartza non dago? Ibateko iruzki hartzera, eguzki hartzera, izurdeak eta baleak ikusteko. Non dago Nafarroako ondartza? Zer dio publikoak? Ez da gibuz, epez ez dut, eh? Non ote dago Nafarroa lur eder honetako ondartza? Itxaso eder eta zabala, Nafarroako itxasoa. Ikusteko toki, edera. Hogei segundo geratzen zaizkio Aupa Erreala taldeari. Aupa Erreala, oso errealtzaleak dira. Ikusiko dugu hain Nafar zaleak diren. Osasun zaleak ez dira eta, a ber, 10 segundo geratzen dira. Erantzun bat behar dugu. Bota erantzuna, favorez. Venga. Araba. Araba. Araba ote da Nafarroako ondartza. Zuzena da. Ez, ez, ez da zuzena. Nafarroak ez du ondartzarik. Nafarroak ez du ondartzarik egoteko itxasoa begira eta izurreak begiratzen. Hemendik erran dute, eh? Zuek erran dute, ez dago? Ez dago, Nafarroatik ezin dire ikusi baleak, hor? Eta eguzkiaztu toki batean. Bueno, eta inbeste irri egiten zenuten. Nafarroako mendi altuenak nola du izena? Nafarroako mendi altuenak nola du izena? Esteba, para. Esteba, para.
Nafar mendi altuena. Hogeita mar segundo geratzen dira. Eta erantzuna da? Hiru errege maila. Hiru errege maila. Zuzena da. Beraz, epaile jaunak kontrakoa erraten ez badu. Hemendik, hiru erantzun zuzen, epaile. Hiru erantzun zuzen basapiztiek. Txalo bero bat. Eta epaile. Eta aupa errealak, bi erantzun zuzen. Mimikaren txanda orain, epailea hor prez dugu, Kaiet jauna. Eta ba, gorputza adierazpenarekin, minuto bat izango dute. Beren kide irakusteko zein den nik erakutsi diedan, hitz eskuko. Eta beraz, aupa errealarekin hasiko gara. Aiara eta norgehiago, aroa. Aurrera, txalo bero bat, denek. Gure antzeslei. Minuto bat, beraz, erran bezala. Aiara eta aroa. Zuen zaizue antzestea, inbarko duzu hemen, denetik, eh? Batu hola, esteak gizter, pino, bestea. Bueno, atento, eh? Bai, agizu ezerren. Agizu ezerren, eh? Ah, txala, joku zai bat. Iru, bi, bat, let's go! A ber, patu hor, egin nahi duzuena. Nahi duzuena egiten alduzu, eh? Nola egiten alduzu hori? A ber, zer egiten aldute? Ez komplikatua jarri ote diegu. Eman iru dimedari, nola egiten alduzu hori? Ez zin da hitzegin, ez zin da hitzegin. Txaketa. Ez da txaketa. Hortza gara. Ez. Zer da hori? Zertan ari dira? Lo egiten. Lo egiten. Zertan? Zer egiten dute? Margotu. Margotu ez? Piskola. Mobilerdila. Aia ma. Ez? Marko iris bat? Ez? Zer dute da? Zer dute da? Zer dute? Nik bat egiz erden, eh? Zaldia. Bicicleta. Patinete. Koba zulua. Ez da koba zulua. Koba zulua sartzen zaiten lo. Bero, bero. Tienda kampaina. Zuzena azkeneko momentuan, txalo zaparra da bat. Azkeneko segundoan, aiara eta doa. Pero yo soy mejor, porque yo soy mejor. Oso, na? Deus gelditzen zitzaienean. Urrengoa txanda honat, kasu honetan basatiak. A ber, aurrera. Norra hasiko zarete. Hemen bi partaide, Eider eta Enara. Eider eta Enara hasiko dire, erran bezala, badakizue. Minuto bat. Ezin da soinurik egin, ezin zarete elkarren artean hitz egin. Bai, izate solastu. A ber, irakurri, mantxo, badakizu zer den. Bai, badakizu zer den. Bai, zintzaret ez duen artean solastu, eh? Minuto bat orden, pentsatu aher nola inbar duzuen. Eta zuek bota ideiak, eh? Iru, bi, bat, denbora! Ongi, ongi, ongi! Ongi enara, ongi aizate. Horbei seinalatzen du, hori ere balio gara, da? Alkola, patinete! Zerbait egiten dute eskuarekin. Zerra, zera? Kolumpioa! Kolumpioa ez da. Kolumpioa ez da zuzena. A ber. Zerbait egiten dute hola. Zer ote da. Ez dakigu zerren, bota ideiak zuek. A ber. Zer ote da hori, eskuekin zerbait seinalatzen dute nonbaitera. Bolsa. Eta hola. Mangera. Han. Amar segundo geratzen dira. Raketa ez da zuzena. Zer ote dira Enara eta Eider, zertan ari dira. Bo segundo. Denbora. Desbrozadora. Desbrozadora. Desbrozadora, zer. Madre mía. Dakigu segan ari ziren edo zer demonitan ari ziren. Baina desbrozadora, zen. Izen zuzen. Eta orain, rengo paita ideak, aupa erreala, aier eta naia.
A ver, zer den jarri, Mel? Gomio garozutan. Zarat begira, minuto bat. Zuen gorputzekin, bai? Aikizu zer den. Zarengi. Bai. Aikizu zer den. Bai, aier. Bai. Badugu. Ez dina soinurik egin, iru, bi, bat. Aurre. Jan. Zerbait ahora, zer da hori? Ostatua. Ostatua ez? Jan? Bazkaldu. Liburua. Jan, bazkaldu, liburua ez? Rezetak. Rezeta ez? Rezeta liburua. Rezeta liburua ez? Jan? Aiertek zerbait seinalatzen du? Jan? Seinalatzea ere onartuta dago? Denda. Denda. Erosi janaria dendan. Erosi janaria dendan, ez? Jan? Jan? Jan. Pagatu janaria. Pagatu janaria, ez? Rollito. Rollito. Ireki bolsa bat. Ez? Hogei segundo. Karamelo bat. Karamelo azuzena da. Bi erantzun zuzen, aupa errealak, urrengo txandamen basatiek. Eta... Zuntakoan, Romeo, Irai... Bai, bakizu zer den. Demora, iru bi bat, aurrera! Bozina. Bozina. Bozina erantzun zuzena. Batzuk errexago, bertak zaiago. Ola, tokatzen den bezala, izaten da. Eta... Zuen txanda orain berriro, hasi izaneten lehenbiziko biak. Aroa eta Aiara. Gure txalarko antzez leonenak. Dantzari honenak ere bai. Kallez, jauna. Minuto bat dut zuen, hau egiteko. Bai, bai, bai. A ber, pentsatu nola egin barruzuen, ezintzarete zuen artean solastu, Aiara, pentsatu. Nore, ezintzarete solastu zuen artean. Kalle, jona, hemen dago. Iru, bi, bat, demora. Pistola, eskopeta. Eizatu. Zezena. Eizatu zezena. Eizatu oreina, basurdia. Basurdia, erantzun zuzena. Eta orain berriro ere, Eider eta Enara, horrela. Ea nola egiten duzuen, nik erakutsiko dizue dan hau. Zuen bota ideiak, leheno, arrasongik. Zuen, minuto bat, bai, bai, irakurri, bai. A ber, hau badakite. Iru, bi, bat, denbora. Denbora. Lepokua. Koiare bat. Jirafa. Jirafa erantzun zuzena da. Erik, ezkerrik asko! Han, publikoko beste partaide bat dute, konpintxe bat. Publikoatik erratek ez du balio. Eta geratzen da bat eta bat. Zuek berriz errepikatu. Nahi eta hier. Nahi eta hier. Bos da. Bai. Aixei bor. Bai. Nahi hier, badakizu, eh? Bai. Bai? Bai. Baduzue burutan, iru bi bat, denbora! Publikoak ez zindu ezer esan. Borobila. Borobila. Borobila erantzuna. Txofer. Volantia. Volantia. Aie. Zer da izara, Aiara? Kotxia. Rueda. Ez azuzena. Badao, denbora oraindik, 30 segundo. Zer da hori aier? Txoferra. Txoferra. Ematen behar da, aier. Nahi oso antzez lehona da. Zer bada? Bandera, kamiona. Frontoia. Furgoneta. Hogei segundo. Autobusa. Ez da.
Amar segundo. Avión bat. Ez da. Bicicleta. Ez da. Moto. Ez. Patinete. Hiru segundo. Bicicleta. Bankua. Denbora. Tractoria. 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 Etxalarren ez dago traktorek edo. Ez dute armatu traktorea. Erran dituzte duko ba, tramangulo guziak, edo traktorea. Ez dute erran. Eta hemen dut urrengoa. Bai. Bai, bai, bai. Hiru bi bat, denbora. Itxasua. Erreka erantzun zizena da. Tokatzen den bezala. Tokatzen den bezala. Mine eske. Ja, eta guri karo. Traktorea ere erreixa zen. Bai, erreixa. Hau izaten da, betiko leia erreixa ez erreixa. Batzutan talde batek asmatzen duzuna, beste taldeak asmatzen du. Eta beraz, epaile, zenbat eta zenbat asmatu dituzten? Iru, iru, beraz, empatea, txado zaparrada bat. Bueno, eta final handian zapiaren jokoak, gure kasuan boneta batekin egiten duguna, garelako muy guaiz. Eta beraz, hor ditugu basatiak, eta hor dugu auparreala, eta ber nork irabazten duen. Orden atento. Lehenbiziko zenbakia da. Bi! Eman dio, eman dio, beraz, basatien dako puntuak. Ongi saiatua nahia. Ongi saiatua. Hartu duzu, baino, hortzen eman dio. Basatiek puntu bat. Hiru! Eman dio, atzetik, iaiakoa. Ongi saiatuen ara. Punto bat kasu honetan, aupa errealak. Bi lau! Bi lau! Ze gertatu? Eskap, eman dio atzetik. Aupa errealak berriro ere garaipena. Txapeldunaren txapela jokoan. Denak! Denak, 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 eskutik hartuta denak. Pasatu eginda, Romeo. Romeo hankaluxea. Hanka joan egintzaio. Eta pasatu eginda. Aupa errealaren dako beste punto bat. Bat bi lau. Bat bi lau. Bat bi lau ez da zuzena. Sillita de la reina. Sillita de la reina. Ez hartu, nor pasatuko da, nor egingo du. Ez hartu, Romeo! Erori egin da, nuloa, nuloa, biak erori zaretelako. Biak erori zarete, nuloa. Ez da baten dako. Ez dute ongi egin, nulo. Ez da bat. Orain deus, orain bertze zerbait. Lau! Basa tiendako puntua. Aiara ondo zaiatua. Bat! Eta... Aupa errealarena. Ez dut erran. Joko honetako puntu bakoitza dire bi punto. Hori ez dut erran, eh? Dire bi punto. Denak! Eta zuzena da, aupa erreala. Aupa erreala. Zuk apuntatu bat. Eta azken zenbakia, eh? Azken zenbakia. Hau da azken zenbakia.
Aiertek bukatu nahi du, ea txapeldu munkatzen duten. Eta horai patuko dut hemen, aherri iristen diren. Iru lau! Iru lau! Iru lau! Zuzena da, zer gertatu da hor? Bar, bar, a ber, repaileak, zerraten dute. Eta beraz, aupa errealaren dago puntoa. 6-2. 6-2. Eta ikusiko dugu zenbat gelditzen den, ba, orain marka gailuan. Bueno, ba, bukatu da, Etxalarko txikien lehiatu. Lehendabiziko ariketetan, Basatiek irabazi dute. 30-25 irabazi dute. Baino, Zapiaren jokoan erremontada egonda. Basatiek 34 punto lortu dituzte, txalo zaparrada bat. 34 punto, badirura, 34. Baino aupa errealak, 39 punto, eta irabazleak. Eta hori eman bartzate eskue, hola. Hola, pastu bartzate. Hola. Zorionak.